Gaurko honetan, 27 eta 23 anaitasunen aurkako garaipena lortu duzue, jada 5. partidua jarraian galdu gabe. Bai, kosta da, baina, hasi gea irabazten da hola mantendu behar dugu partidok irabazten. Gaurko partidua nola ikusi duzu barrutik? Hasieran ondo hasi gea, defensa da ondo, eta kontratakek gutxi sartu dira, baina sartu dianak ondo, eta bastante eukiteu gora bera batzu, baina ondo. Sailkapen nagusian, 7. postuan zaudete momentu honetan, 27 punturekin, gaurko garaipenarekin, postu batzuk iotzeko asmoa da, intentzia da ikusten duzu? Intentzia bai, eta hola irabazten segita gorago eta ber fase iriste gande bai. Eta baina gaurko partida ikusi amezela hola ondo jolastuzta uste posible izango hor goran mantentzea. Espero zenuten horrelako denboraldi borobila betetzea? Betetzea, oindikan betetzeko da, baina ja pixkanak ekipoa da formartzen nahi da eta guzta gaude. Lehenengo 2 partiduak egiten dituzten pixkan makalagoak, hortik aurrera gora egin duzue? Ja entrenamendu eta ja serio hartzen hasi ginen eta ja hortik aurrera gorak abakarrekan iteko intentzioa besteik ez dugu.